Punta-puntako aktorea da. Kozinatzen zemuz moldatuko ote da. Orantxe ikusiko dugu. Sara Kozar dator kozinatzera. Jatun ona dela badakigu. Gustoko izango ote du gaur elkarrekin egingo dugun errezeta. Babarrun plater berezi bat kozinatzen lagunduko ditzarak. Babarrun zuriak potxak gixatu eta otarrainzka kurruzkariarekin. Gaurko menuaren hasierako platera Ordiziako Hipop gastrotekakoen esku utziko dugu. Beraien eskaintzaren plater arrakastatxunetako bat egingo digute, abakando entxalada. Inigo Kortabitarte gure sukaldetik igaro zen orain dela hilabete batzuk. Gaur guk itzuliko diogu bisita. Durangoko Kobika jatetxean izango dugu plater berezi eta ikusgarria prestatzen. Kurkumazko piononoa bakaila ubrandadaz beteta. Amazoniako tximino baten izena emateu, kurkumazko piononoa, baina nik eta Sarak plater xinpleagoa egingo dugu, babarrun zuriak. Kaixo lagunok, eguerdion, eundoko saioa gaur hemen. Sara gurekin zukaldatzea torri da, zemuz, zukalde zemuz moldatzea. Naiko ondo, jatunare hona zela bakit, eh? Gehiegi, bai. Oso ondo eramango beha, oso ondo eramango. Elkarrekin ingo ditugu babarrunak, potxa, belaio erara, eta gero, otarraizka, berezi batekin. Earki, ez da? Garra. Adi lagunak. Bueno, lagunak, eta Sara, garatuko izun hundi noa ibiliko gehan, bale? Bueno, hemen ingo ditugu babarrun txuri batzuk. Hau esi daudeko horrak, hau gatzola genitun hemen uretan, eta hau esek erabiliko ditugu. Ingo deuna da, beste gabe, lapikon sartu, piperra ipepitak enduko izki jau, tipulina ipiskat bizarrak enduta berde piskat, nasane joa zuritu, tomateire bai berde kendu, eta urdai azpikon ezurra, barroa. Dana egoziko deu, lasai, ondo bigunduta da honean, ingoitugu barazki katea, birrindu, eta botako ditugu saltza loitzeko pixka, bale? Hoi bat, gio, hau laguntzeko, ingo deure bai, potxa, osepia, edo guak izue, kosta aldean, leku bakoitzen bere izena daka, baina kasu honetan, ingo deuna da, pelaio erara. Ingo ditugu, tipula julianan moztu, ondo gorritu, baratzuri jakin, gio betako jau piperra, bukatzeko tomate, eta hoi listo da honean, beste sartagin batean, ingo ditugu, salteatu, hau dado txikitan ingo deu, salteatu, eta horrekin naztu, bale? Eta platerian jarriko deu, alde batetikan, babarrun txurik, bestetikan, potxa, eta gio, ondo txukuntzeko, ingo deu otarraizka berezi bat. Ingo deu zuritu, eta ingo deu patatau. Hemen dakat, aparato bat, hemen jute gala hor baten, eta tiratxua gateatzen dira, eta tiratxo horrekin, behin otarraizka zurituta da honean, patatau jarriko jau, eta horrekin prejitu ingo deu. Prejiuta da honean, botako jau piperrautza pixka gainetikan, eta plateran gainean jarriko deu. Eta baita ere beste gauzatxo bat ingo deu, dotore jartzeko plater gainean, hemen dazkago almendrak, ogila, perexila, hiru gauzak. Sartaietik pasatuko ditugu, pixka doratu, eta gero morteron txikitu, olillokin, eta apaingarri gisa jarriko jo, bale? Plater beharra. Plater mundiala. Bueno, lan pixka bakau, eh? Zemuz moldatze zea, zukalden. Ba, nahiko ondo. Bai, salia zea, ibiltzen zea. Ibiltzen naiz, bai. Gustatzen zait lasai zukaldatzea, baina gaur egun zail xamarra dut hori, orduan eguneroko zukaldaritza, ba ez dut horren beste disfrutatzen, baina denbora dudanean, bai. Osondo. Guke bai, guke txian, jendian petzetze bolako trekimena egitetuko menea txian, plantxa, huelta, rautza, prezitu patatakin da. Lekak eta venga. Gauza sanuak, baina simple ibiltze gare bai. Bueno, ni jungo naiz, hau
kotxe martxan jartzen, eta zu tipula honekin, neharrez azteltzea. Ez, bale, oso. Eta azte manez. Eta azte manez, trapo pixkat emango izut, eta listo, papel pixkat. Bueno, aldi berian, itzen biherri da zu, esan dezula jatun hona zela, ze gustatzen zaizu jatea, nundik noa ibilizea jaten. Hainbeste bidea jatu ezu, gastronomia asko zautuko dituzu, ez da? Ba, niri denete gustatzen zait jatea, eta hori gira da, denete gustatzen zait. Ba, kanpoko janak ere, ba, Perun egon nintzen adibidez, oso goxua, Japoniako jana, leku guztitakoa, arabiarra, asko gustatzen zait, etxekoa ere. Baina gehien gustatzen zaidana, nero gurasoena da, eh? Ama eta itxe bezala ez du inor sukaldatzen. Txikitan gehatzen dian, sabore gauian, oie betiako izaten dira, ez da? Bikain, eta bueno, esan dezuna, Peruko janariak, edo Japoneko janariak. Japonen bertan egontzea, Perun bertan egontzea, edo hemen jan izan dituzu gauza horiek? Japonen ez, baina Perun bai. Perun egon nintzen, eta... Bale, zuritzeko tipula bat, betu, esango zuen nik. Gaizkasi nahiz, eh? Ez da, ezer, bakoitza... Eskaundi hondi eman dira zuta. Bale, ni betu loiten dio, betu, txontxorra uken du. Bale. Gero beste txontxorra uken du. Nahu zula bana txikiak ine bai, hobetu kaldatzen. Eta gero, erditik amoztu. Bai, eskutu beto, bai. Eta guain, aurrenengo azalak endu, eta gero jabirrin du, bale? Bai, osondo, osondo. Bale, osondo. Eta nik hemen jugu naiz, hau esi garbitzen. Bai, bueno, esaten nahi zinen apota. Bai, Perun egon nintzen, Perun eta Txile, egon nintzen behin viaje batian, eta bango zaporiak, eta izugarri gustatu zitzaidan nango sukaldaritza. Txile nena izan, baina Perun bai, eta oso berezia da jakia. Oso, gaina daka toke orientalare bai. Bai, hori da. Geo, ze frutu dazkaen, ze arrai, ze sopa, ite dituen. Bai, talimakin, sukaldatze hori, eta jengibirrea, eta... Bai, bisigarri jamaten dira. Bai. Eta Japoneko janaria, zer da gehien gustatzen zaizuna? Ba, sushia, asko gustatzen zait. Eta gero, hau bezakik Japonekoa doan, edo, bueno, orientala... Asiatikoa, edo. Egosita, gola, sexta batzutan egositak egiten dituzten poltsatxoei... Ba, osik eta bestia eta... Dupino, da, no? Baitar, eh? Hori pia gustatzen zait. Bai, eh? Plantxan ere egiten dituzte, oie, berak, ez? Bai, beste, lengua ningen ditun gainen batzuk plantxan, sartaginan... Zizien egin, ez goratzen. Ba, bat, eta behaiek urte... Berri egunean jaten due hoixe, eta giosak deitzen zuen. Baina behaiek ahoskera bestera batea esaten zuen, baina bueno. Bai, bai. Baina bueno, niri gustatzen zait denetik probatzea. Eta zapore ezberdinak, eta arriskatzen naiz, eta... Espeziak eta holako gauzak bai gustatzen zaizkizu. Bai, baina igual ez horren beste. Vale. Hola, usain gehiagi duen janariatu egual. Baina alare probatuko ez seguro, eh? Daztatu seguru. Geo, gustatzen zaizu no ez? Hori ja, ikusiko dugu. Hombre, nik egitea esan de, arazoi bai pixka bagat. Zer? Gustatu o ez gustatu, gozea lin bagat eo zer gauza. Hombre, jaka, eta... gozeakin. Nik jendeak esate una, hori ez te jango. Ez te jango? Baina, bueno. Bai, gozeakin dana. Gozea lin bagat, barroa. Eta gozei gabe batzutan nahi. Gozei gabe batzutan nahi. Eta aktoriak biran eta zaudeten ian, da inbeste ordu lan ian, eta ondo jate alde zuen, denbora hartze alde zuen jateko. Energia bihar da, ez da? Gu ondo zeintzen geha, eh? Normalean funtzio horretik, normalean ez dugu gehiagi jaten, no, saiatzen geha, zegero bestelare ba funtzio daiteko, ba igual pixka pixutxu eta sentitzezea, baina funtzio eta gero normalean afaltza juten geha, ba segun nun gaude, ba leon ema gaude, ba leonen galdetu haizu, nun bazkaldu hau nun afaldu ezakegu hemen, eta gustatzen zaigu ondo afaltzea, ardon batekin, eta disfrutatzen dugu. Garrantzitsua, ez da? Disfrutatzen dugu, bai. Ezkenia hori gure gasolina da, eta gasolina ona bihar izatea, ez da? Martxan ibiltzeko. Eta leku bakoitza jute zanean, bertako berezitasuna eskatzen duzu, esatezu, venga, etxe hontan zer da, edo batzuk juten dira, beti-betikoa jatea, batzuk beti oleazkoa, ez? Ez. Nik edo, ensaladak etxetik kanpo ez ditut jaten, ze, beti etxen asko jate ditut. Edo gauza normala, ikusten ze probatzea zer dagoen leku bakoitzean eta zer dan berezia. Bai, bai, beti. Bikain, garrantzitsua, nire ala nahi, segila esan, ez ate, etxe honetan zer da rakasta gehiena dakana, bai, ba, hoxe atea, ez da? Hori da, hori da. Bai, ala izatea. Bueno, eta Madriden ibili zinaten ian, bueno, ibili zinan ian zuzbentza bai, ez dakizen egin zintan ben. Bai, baino, badakit zerbait bereziat pasazitza izula tripaki batzuk, ez da? Bai, bai, bai. Eh? Ba, neon, bai, biran, neon ezakitzen antzaz lanekin, el hijo de la novia ekin, odizango zan ezakit, eta nere senideak etorri zean, nere izba, nere koinatua, te jo bak, eta, ba, eraman itun bazkaltza eleku batea, uste dut izena dula latia zeboia, dolako zerbait. Latia eta zeboia. Eta tripakiak eta dia, espezialidadea, eta odolkia, eta olako gauzak. Eta tripaki batzuk eskatu genitun, eta hola kasuela batzutan atera zituzten, hola kasuela txiki batzutan, eta nik bako jara hundi batekin barrura sartu nun, da konturatu gabe horrelako gindila erraldoi bat sartu nuen, baina benetan oso gaizki pasan nuen, eh? Eta pikante salia zea. Bai, baina horre bestako ez, ez kerrein ninun, osea, ura, karriziaten bingain horretan sartzen hor. Horri zatea, hori nabak izuzitzatean, beru, erretze zaizunean, hola, zoze pikanteak egin. Zer?
esnia edo jogurra o lakteo pixkat eskentzen gehiena. Abai, eh? Bai, jendia ura hartzeu edo ardo pixkat pikatzen jarraitzeu. Eta, bueno, hogin mamilare hona izatea, baina... Eta, bueno, bakizuzu pikantien barruan medida jarrita daude. Abai? Segun zen ba pikatzeun gauza batek, ba, hainbeste pikante o hainbeste. Ah, izen ezberdinak edo? Ba, izen, ah? Izen ez, zenbakitan. Ah, kilometro vale. Por hora bezala edo, ah. Edo sentimetroko alturak bezala. Abida. Zehazki da pikante eskala bat, uh-huh. Eta eskobil deitzea. Abai, ez dakin. Bueno, ba, esautuko deu piper batzun maila hori, eskala hori, bale? Ba, baitu zara, eskobilien eskalaren arabera... Padrongo piperrek 2000 eta 5000 eskobil unitate dauzkate. Jalapeñoek 2000 eta 500 eta 8000 bitartian. Kaieneko piperrak 30.000 eta 40.000 unitate bitartean. Ze iruditzen asko? Bastante, hau goraka joa, ez da? Asko. Babeitu, ikusten airean piperra hauek 3 milioi inguru. Pepper X dakae izena. Eta munduko pikantenak dira, jalapeñoak baino, 400 aldiz pikanteo. Imaginatu, ai ama. Eta hau, Inglaterrako unibertsitate batean, atea due laboratorio batean piperra. Bueno, ba igual Madrileko, osea, kallo hoiek, piperrex hoiek eukiziz eskan, ez da? Piperrex topez, piperrex topez, ez da? Piperrex guztian nik januen piperrex. Eta nola, nola amaitu zen unen egun hori, oso, zeintzen dun. Ba, kostatu zitaidan buelta matea, espentxe, eh? Eta ia hortik aurrea ia oso ondo giratzen dezak jateten, zer dagoen hor? Ona, bai, garrantzitsua da, egia esan, pikantiak nire puntxo bat ondo dago. Baina eske gehiagik pikatzeunean, ezin dago esatu. Perun egon nintzenen adibidez, hola, bazkari baten jende gehiagokin, hangoko jendekin, jartzen zuten hola pikante pixkat, hola plateren ondoan, osea, ikutu, hola pixkat, eta eruditzen zitzaidan insoportablea. Eta haiek, goiaraka da jaten zuten. Oituta daude. Ni uste beste barruan beste tripaki batzuk, behai edazkai bai beste este batzuk, ez dakin nola oitut. Txikitatik jandik uste eta oitu dira. Hala da, hala da. Egia esan, ba, bai, bizita honetan danea da oitutzia, eta bai. Korrea oitu dira, eta gu batzu ja, eta tipu lagin. Eta, bueno, hemen jarriko etena da, lapiko ia martxan, jarriko deu tipula horiek goxatzen. Gehi berrazu? Bueno, erdi hori tenbazu nahiko tipula galantak dira. Bai, erra, kostatzen nahi zaitez pentsa, bai, eh? Borroka nahi altzea. Bai, bai, gorra hau. Eta arrazo dezu, ez dezu neharrikin, eh? Ez. Oituta zaude, bale, bale. Esan de Juliana, baino laukitan nindu, baino baleko izango, ikusiko zu, eh? Juliana esan diazu. Baino ez da zertatzen. Bakoitzak edo maestrillo tine zu tukillo, no? Baka hor, zure ikutuak iningo ditugu. Hori da. Botako jo, olio pixkat, ja, gure hau, irekin bat emandu, tapatuet, eta hemen txutxiko dugu goxatzen, bale? Hemen txe, tipulak ja martxan dazkau, babarrunak ebai, eta bitartian jungo geha, hipop gastrobarrea. Bakizu nun daun? Non? Ordizi. Epa, nerria. Guazen bertara, ikusi ze plater txukuna prestatu du. Kaixo Joseba, gu Kristian eta Ainhoa geha. Ordizian gaude Buztuntza auzoan eta hipop gastrobarrean aurkitzen gara. Etorri gurekin. Bueno, ba, hipop gastrobarra hankak eta Kristianek iriki zuten, hankak ja hamarkada bat baino gehiagoko esperientzia duenez, eduki zuen pos ideia hori berak irikitzeko bere negozioa. Taberna egun guztian dago irekita, bai goizetikan gauera arte, eta bertan ba, gosariak, bazkariak, afariak eta zenbait pintxo ere saltzen dituzte. Bertako produktuak erabiltzen ditugu, jan tradizionalak eta ematen ditugu, baina bai dauketela puntu moderno hori esan daiteke. Bueno, eta bain jungo gara bera hankaren gana errezeta zoragarri bat prestatzera. Bueno, hemen daukegu hanka, tabernaren jabea, eta gaur prestatuko dugu abakando entxalada. Eta hemen ditugu osagaiak, alde batetik ozpin olioarentzat eta bestetik entxaladaren oinarriarentzat. Entxaladaren oinarriarekin hasiko gara, eta hortako ba, lehenengo ingo dugu letxuga hartu eta Juliana erara moztuko dugu. Eta eraberean arrautza ere dadotan moztuko dugu. Eta behin hori moztuta, maonesa eta ziapezarrarekin nastuko ditugu. Bo, eta guain, ba, bitxikeri bezala, hipop izena dator, ba, lehen hau hemen Iñaki taberna ditzen zen taberna bat zegoen, eta azken finean, ba, pentsatu zuten i hori mantentzea,
eta pop gehitu ziren beraien abizena Iñaki Tabernari omenaldi bat eginez. Bueno, ba, guaino Spinolioak inasiko gehat, eta hortako pipar gorria, pipar berdea eta pipar pikilloa dadotan moztuko deu, eta gero beharko deu alkaparra, zipulina, gatza, ziapezarra, oligoa eta ozpina. Eta dena nahastuko dugu. Bueno, eta aurrengo pasoa izango zen abakantoa moztea. Bukatzeko, oinarria jarriko dugu platerean, ustaian barruan, gainetikan botako diogu ozpinolioa eta ondoren abakandoa. Bueno, eta platera dekoratzeko, tipulina, arrautza birrindua eta txerri tomateak erabiliko ditugu. Joseba, gustatu diazu ensalada. Eskarik asko etortzea gatik. Bueno, Joseba, badakizu, hipogastro barrean gaude ordizian. Etorri nahi duzunean. Agur! Agur! Ai, ama, famili, baina ze gauza txukuna eta goxua egin duen, eh? Oso, ta orte, oso. Txiki jatana, bai, aio pelaio, ondo izan, da ber, elkarrik ustegean. Horrela jarraitu, eta gugurian jarraituko dugu, vale? Bueno, Sara, hemen txe, tipulak martxan dazkau, bai. Eta nola zuaz izan ja, pelaio historia prestatzen, ba, ornei botako jogu, aurrena batzu ipare bat, ni ustet vale. Bi erodiru, vale? Vale. Gero piperra, vale. Eta gero tomatia, amaitzeko, vale? Vale. Eta ni jungo naiz, betu, baitare hauek esan deuna, pixka prajetu inbierritu gula, gero birrindu aurretikan, bai. Horrekin hasiko naiz, vale? Zondo. Bueno, eta erlauntzakin. Bai. Osa, dute guen teatrokin, ez da usten Madridea zoaztela, laizter. Bai, bai, maiatzen guaz, maiatza soa, pekeno teatro Gran Biara. Eh? Tempora ditia, hilabetetxo bat, eta ba, oso pozigo dorekin, egia esan. Oso emozionauta. Ba. Eta adibidez, zenbat ingoitu zue? Alea, jungo zeate? Ba... Jungo zeate, esaten zu hilabete guztia, bai. Zenbat? Aste izkenetik igandera. Aste izkenetik bai. Igandera. Funtzio bat, eguneko, eta larun batetan agian bi. Vale. Eta lau aste, horrela? Lau aste, horrela. Bai, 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 bai. Egarra traia, ez da? Bueno, ez pentsa, porque leku berdin batean zaudenean gozatu. Eta repikatu itezu, eta... Hori da, eta gozatzen dezu, eta gauza guztia jarrita daude, ezakozu dana kendu behar, berriro jarri behar, claro, normalean gu dana montatu, gero dos montatu, kristo lan izatea. Claro, osea, claro, orduan ja bertan, osea, nahiko ondo, ez da? Bai, bai, bai. Vale, vale. Eta gustora, eta gainera, bueno, eskerlauntzekin ja hiru urte damazkigu. Hiru urte estratuen dun, 2018an. Orduan, hau ja izango da pixkat, hasiko da izaten ja fin de gira. Oraindik ez, baina bueno, baina ja Madrid. Beste hiru bat eingo zuela ere. Bueno, gugatik bai, ez izan da orlauntza pasada bat. Osea, funtzioa oso ondo funtzionatu du, jendeari asko gustatzen zaio. Baina guk ere oso ondo pasatzen dugu. Gea sei neska taula gainean eta sentziate pelikulan atetze zaten berdinak edo ez, eske egon dira sustituzio batzuk eta horrela gea. Getari Etxegarai, Leire Ruiz, Nayar Arnedo, Bitor Rogado, Aitziber Garmendia eta ni, orain gaudenak antzerkia egiten, baina egon ziren baita Itziar Atienza, antzerkian bera, osan pelikulan bera ateratzen da, Iratxe Ruiz ere bai, Dorreta Horreta Bizkaia, sustituzio batzutu endielako. Osa, kisto neska taldea gea, Mireia Gabilondo zenduta, eta oso oso... Bikain, eta bueno, horze, azkenian pelikula iteko gara jantzitzen zen, kristo ondio, gehiago gozatzen dezu antzes lanetan da gola, edo... A ber, pelikulana... Desberdina da, ez da? Pelikulana asieratik genduen buruan, asieratik. Ikusi gendunean horren ondo funtzionatzen zula, pentsatu gendu, honek pelikula badu. Baina asiera, monetzen, errexe izan eitea, baina gero pandemia eta turri zanean, bai. Ba, Mireiak eta Fernando Bernuesek esan zuten meia. In behar dugu, orain da momentua, etxe batean sartzeko, dena probak eta ingo ditu, eta ja, dena garbi gaudele ikusita, 15 egunetan, eta lasin gendun, fikan etxe batian, 15 egun sartu, eta goizka txalde... Eta 15 egunetan ere nintzen dutena, pelikula guztia? Bai, bai, bai. Hoi... Kaina, ez da? Kaina, bai, jornada luzea... Kaina badakit bizkuntzetan nintzen dutela, ez da? Bizkuntzetan, hori da, el nengo itxen gendun igual erderaz, eta gero estena berdina euskera. Zintan toma faltxua, erderazkoa o euskerazkoa, zen nintzen... Ba, kizuzen pasatzen, guk antzez lanakin denbora asko dara, magu orduan testu oso barneratua dugu. Egokitzapen bat egin zan zinerako, baina testu oso antzekoa zan, orduan ja pertsona... Eta adibidez, antzez lana beti indezu euskera eta erderaz ebai? Baita, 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 bai. Ez hemen Euskal Herrian normalen euskeraz, baina karo, hemen dikampo barreraz. Karo, karo, noski, bestela, zue bakarri kontotuko zinaten zen. Hori da, hori da. Bai, bueno, egila esan pelikula, nik antzelan ez dut ikusi pelikula bai,
eta parre harra botan ditu. Bai, ez, bai. Jode. Bai, nolakoa zeaten, ai ama. Ai ama. Bai, bai, haze kuadrilla, eh? Haze zero kuadrilla. Eta errealitatean uste zeatik kanpo ze, hola egin bilte zeate? Ba ez, ez, okerro. Bestela. Okerro imposiblia da. Imposiblia da. Kara, izken eroikia zein lagun. Ez ama, lagun. Da, como eskuak buruan jarrita. Bai, bai, batean eta oso oso... Baya, baya lio, baya lio. Desmadraz. Bueno, eta erlauntzan esperientzitik zer izan da gehien o gehien gustatu zaizun esperientzia o gehien eramandezuna zurekin? Ba, lagunak. Lagunak. Baina benetan, eh? Osa, topiko bada, baina kasu enten ez da topiko bada. Osa, oso oso ondo eraman geha danak, oso ondo eramaten geha, oso roioan adukagu, eta eske oso oso ondo pasatzen dugu. Orduan, claro. Viajetan, furgonetan, bada, juten gehala, Valentzira, viajean, jajaja, viaje oso. Esaten dugu, erlauntza guretza dela terapia bat. Bakutza bere etxeko kontua, kumeak eta danak eta etxean utzi, furgoneta montau, eta venga, Valentzira, hor sei ordu parrez lertzen, hauntza iritsi, funtzioa egin, gozatu, ondo afaldu, tragoska bat hartu. Ezinio, be. Osa, bai, bai. Eta ezin dezu, ez dezu behar hor zukaldari bat, edo? Bueno, bale, gazu etorri. Oh, be. Ondo pasatuko zen, nik egin ezi behar dut batzutan eta behar dut. Eskape hoi. Bai, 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 behar da, eh? Bueno, bota honea guain batzuta. Iru inditut, neko? Os ondo. Guain batzuta bota ezu, eta guain piperrakin, bale? Bale. Piperra nola? Piperra, pepita kendu, vale. Beste gainuntzekoa laukitanin. Vale. Laukilak gaino ondo dituzu baina berdin-berdinak, vale. Ba berdin-berdinin, bale? Erki. Hemen hiena izan egiten da, hau, zua forte-forte nekan da. Ba, ni uste puntxoan atea diala. Hau ere, baino jo kurruzkari bezala. Eta bagoaz. Bitu hori mendakau, egosten. Iepa, bero da, oh. Vale. Bueno, eta handi pentsatzen dut, hau ez dala izango zure lehendabizikoa antzerlana. Bajina indakoa zea, ez da? Zin izan zan lehendabizikoa? Lehendabizikoa profesionala izan zan, las mujeres de verdad tienen curvas, zun izena. Vale. Eta oso berezia da, historio hori, vale. Dira behar zituzten bost aktore kubatar. Eta behar zituzten lau. Baina bat falta zitzaien, eta entxeguak eta hemen egin behar ziren, eta, bueno, berez adosek ekoiztutakoa da, osea, hemengo produktora bat, vale. Eta orduan behar zuten bosgarren kubatar bat, baina ez zuten topatzen, eta bat. Leonor ezintzun jun, eta... Leonorrek ezintzun jun, eta orduan nire antzerkiko handereinua zan, oietako bat, oietako aktore bat, eta esan zian. Sarita, pues igual zu, no se que, pues eta junitzan kastina egitea. Bai. Egonitzan asteburu oso bat bideoklubean aurkitu nituen pelikula kubatar guztiak ikusten, azentu ateratzen horritz bakoitzen, eta kastina egin nuen eta baiezkoa eta aurrera, o sea, que nere lehenengo lan profesionalea kubatarra nintzen. Vale, eta kuban geho egonda zaude? Bai, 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 noski, bai. Aitziber Garmendiak injuminan bio, horretan kubara. Bai, harra botako zen dituzten, eta? Buak, izton viaja izan zan, bai. Bai, horietako bat, bisitatzea. Eta hoiz ez da, kubatarrez ikasita gero o lehenu okun zinan? Ikasita gero. Ikasita gero, bai, joder. Eta orduan nan, Trump egin gendun, zen, han bakizu kubatarra izan edo kanpotarra izan, ba, prezioak eta ezberdina dira, ba, taksiak daude batzu kubatarrentza direnak, eta orduanik hori banekiela egiten, azentu eta banekiela egiten, ba, ni han kubatarra nintzen. Eta hango edanekin kubatarrez eta kubatarra eta, bezala. Eta kolatzezun? Totalmente. Totalmente. Gaina jarra nintzen beltza ez urrengoa biegunetan, nire hilerrizatukin, eta azentu pixkat eta un poco de morro, eta aurrea. Un poco bastante. Un poco bastante, bai. Bauket. Ze ona. Baina, ba. Botako eto lio pixka, ze batik anpregitu ez nire hemen almendrak, ogila, eta guain perexilea bai, pregitu eta botako dugu. Opi! Epa! Amen, dadikoak. Listo. Bueno, babaitu, Kubako historian arira, bai. Badakan nik hemen pertsona berezi batek, zuretzako bialdu ditela bideotxo bat. Oh! Bai. A ver. Begiratu. A ver. Ay, Chay, pero qué frío hace aquí en Donosti, mamita. ¿Tú te acuerdas lo bien que tuvimos tú y yo en Cuba, mamita? Es que era vida, pendeja. Pendeja mexicana da, ez? Ai, oso txarra naiz ni, azentu gitean. Baina, txari, xarako zar, oso hona da. Txari, kontau, ze pasaditzaion, janakina izatela. Tamala. Oie, muchacha, tamale. Kontatu, bida. Donostiko atzetik, musu kubano bat. Zizateu, tamala, zekertatu zan, no? Malekoitik indoa zen biak ibiltzen, paseo bat ematen da, armete zuen andre bat uste dut, diaz dugoratzen, eta gu pasa ginen da zizan.
tamala, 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 tamala. Eta aizan tamalak egiten, dala tortita. Ba, saltzeko. Ba, claro, tamala, eta Itziberrek ulertzezun, behai esaten ziola, estas mala. Ni zetik esate joi bat, ni. Eta mala, tamala. Tamala, tamala. Ni zetik esate joi bat, ba, tamala. Bai, bai, baina juten gineo galtasi, juten ginean hartzen taxi bat, oida, ilegaloitako bat, eta ni, osa, taxista esan zuen. Tu ponte alante, eta la rubia atrás que se esconda, porque claro, giriak ezin dituzte eraman. Orduan nei no, kolaba, polizi bat topatu ezkeo, baina kara Itziber rubia, rubia, txuri txuria, eta zen zen tu, tumbada atrás. Tumbada atrás. Ola jute ginen. Bueno, hori esan duzula, tamala, nahi beste gauza, etorri zaibura. Nik de behin neon, en oporretan, laguna, en andaluz batekin, eta uste, ginauden leku baten inglesa zeudela, eta bota zion gasolina tau. Eta esate zion, pero que la xau, pero que la xau. Eta beste aquí esate zunango, pero what is the xau, what is the xau. Pero que la xau, pero que la xau, what is the xau. Nik en un ulertzen eta esaten daizia. Ay, ama. Bueno, bago bat txirriki txarrak aurreaka, Sara, oso ondo, behitu hemen, zuin desuna hemen gure... Abeitu, hau bukatzeko gozatxo bat inberdu, tomatia falta zaigu, eta ingo dia zuna da, tomatia raiauta botako dio. Vale, oso ondo. Aingo zuna da, erditik amostu, bai? Horrela, bai? Eta boltxo hortan, ingo zu, dana raiatuta bota, hau raiatu, bale? Horrela jarri, raiatze zu, eta hola, azala bertan gehalituko da. Vale, horrela ando? Hori da. Eta esanpatu gola, pixkak ito, hori da. Ez da dene raiatu nik, kaserronekin. Ez dagoetu itxuraik. Bueno, emendik aurre ezin dezu hori izan, ja. Hori da. Vale, eta gero laia botako dugu, raiatuta eta azala kanpoan utziko dugu. Vale. Bueno, eta zuk, txikitatik argi izan euken ja aktore izango sinala, edo nola izan zan bilbide honetan nola iritsi sinala? A ber, argi ez dakitze, txikitan ez dakizu, baina nik txikitatik antzerki egiten dudala bai. Ze eskolan antzerki egiteko aukera bat zegoen, hor txene gueni. Institutora jo nintzenean, bertako antzerki taldean hasi nintzen. Ordiziko urrup antzerki taldean ere, hasi nintzen, ba, oso gaztetan. Osa, que gustoko bai, odolian bat zen euken zerbait. Ez nekin, baina gero bai, bai da, bizitzak ere man nagorrea, eta oso pozik. Eta telebistan lehen da biziko urratzak, goenkalen zenitun? Bai, lehen da biziko agoza vale. Gota lizan zen, 2001 garren urtean, hasi nintzen goenkalen. Ze? Eta hor bat zortzi bat urte edo eman nitun, gero... Mugaldekoak, bueno, eske gero gauza asko inditu telebistan, eta ben, Mugaldekoak, DBH, bueno, kontrako estarria, eta gero, bueno, gauza. Hasi nintzenetik, ba... Zorionez, gutxi gora bera... Etxea galditu. Naiz galditu. Izan ditut urte batzuko la flojoak edo, baina bueno, gero beti dago antzerkia hor, gero antzerki klaseak ere ematen ditut, umei... Eta batekin gehatuko bat zinean, zenekin gehatuko zinean, telebistakin, antzerkiakin, siniakin... Ez indet bat aukeratu. Ez. Gainea, batekin bakarrikan tristi izatea bizitza. Tristea, bai. Honena da aldatzen ibiltzia pixkat, ez da? Niri zineare asko gustatzen zaite, eh? Zinea lan egiteko modu asko gustatzen zait, hori kamara horren gertu eta emozioak hola kontenitu behar izana eta dena ikusten dala aurpegian segituan eta asko gustatzen zait, baina telebista ere, beste ritmo badu, divertigarria dere, bai, osea, ez nuke aukeratuko, claro, claro. Hiruak. Oso ondo. Sara, eta esan dezuna, klasek ematen dituzula, nun ematen dituzutaz, eh? Eze, balda, o, arrobilea balda torrona, oze? Eskola ezberdinetan ematen dut, eta... Osa, eskola ibiltzen zea. Bai, aurten baten bakarrik, baina, bueno, bai, bestela beste urte batzutan gehiagotan. Eta, bai, jo, egia esan, niri asko gustatzen zaidan lan bada, umekin lan egitea. Ze daude horren gurin, ez, dana hartzen dutela, eta bereintzat dana da berria, eta ilusio horrekin, eta gaina... Segun zadeina duten, bai, baina askok ez dute oraindik lotxarik, orduan hausartzen dira proposatzen diezluen edo zer gauza egiteko. Zein da adin egoki hori hasteko edo... Ba, nik egitut bosturteko umeak ere, eta zeurteko umeak, oso txikiekin hasi nahiz. Txiki horiekin egiten duzu, ba, egitutu jolasak, improvisaketak, eta bat. Ja, antzerki horrela egiten hasteko, basten dira gehiago albai, ja, behatzi, amar urtekin. Baina, bueno, txikiekin ere egin daitezke gauza. Ona. Eta hori... Faceta hori erakustiana, nola hasi zinan horrekin? Ba, niri umeak asko gustatzen zizkit, oso umeekin tratu egite asko gustatzen zait, eta pazientzia asko dut, eta gustatzen zait. Orduan aukera sortu zan, ba nik nire lehenengo semea eukita gero, eskaini ziaten, eta bueno, momentu hortan nola lan gutxi egiten, ba esan, venga, ba, aurrera. Eta eskola batekin hasi nintzen, eta asko gustatzen zaitan, orduan gero ja...
gehiagotan hasi naiz, eta bai, disfrutatzen dut. Kasu semeak, zen bada kasu orduan? Bi seme, bale. Eta bi haieke bai antzer lanetan eta gustatzen zaie? Oso txikia dira, batek 6 urte ditu eta besteak 8 hilabete, osak horretik. 6 hilabetekoa igual juten da gehiago aitan aldea, mas rock. Bai, bueno, ateago artista bena hoy. Bueno, jarraituko dugu, hemen, behitu, zeitzura hartu duen gure Pelaio tipulak, eta inbiar ditugu hemen, behitu, inbiar dugu birrindu. Morterokin zemuz moldatze zea. Ondo. Ibili zea? Bai. Ah, bale, zen duen, eten duen raiatu, ez dezu mortero erabili, bakau danetika. Tipula desastre inder. Nola desastre, behitu zeitzukuna. Ba, ondo, ondo gatu da. Oso, ondo. Bueno, eta hemen indeuna da, barazki kanporatea ditugu. Hemen, ezurra ez teo botako, urtai azpikoen ezurra ez teo botako, barazki azkenengo danak arrapatuko ditugu, babarrunen bat eroitzen bada, ere ez da okuido ikan, eta ingo deuna da, urtai azpikoa, bueno, hor dutxiko dut, birrindu, dana barroa sartu, eta goxatu azkenengo irekin txiki bat eman. Eman goiat? Bai, eman egura, zu fuerte eman, goiti bera, eta gero raka, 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 raka. Bueno, baldakazu mania ikan aktoren maniak edo, ba, izate aldia. Nik mania de xente ditut. Zure ustez igual ez, eta lez. Ez, nik mania de xente ditut. Bai, Hola, mania argina da, estenatok ira sartu aurretik, ikendo beti ba, dena ondotera da dira, estela kakazarra hola, baina nik ero behar dek danak, nahi begietara behiratzea eta suerte esatea. Bakoitza banan-banan, da, nire oraingo eta lehengo lankide guztiek hori badakite. Azkeneko gauza hori izan behar da. Ah, ona, berezia, berezia, bai. O sea, suerte, esan behar dizue. Suerte, bai, ni suerte itzarekin badaukatu hori ezakit harreman berezi bat. Boi, baki zue, jo, frantzesak, guarrantzak gute denean beti izateko, sorte hon. Frantzesak, esaten badu sorte hon, ez da bate gustatzen. Aiz? Esateko sorte txarra maten diola. Benetan? Bai. Ba, niri ez. Gutxi arrantzau, da nahi jogu esatea gutxi arrantzau, sorte hon baino. Ba, niri ez. Nei guztain ze gaina agurreta gero suert. Hau, ba, frantxesak, eixo. Ez, bani, etzatez. Ose, hoxe dia zure maniak. Bale, bale. Bueno, beste batzuen artean, eh? Batzuk ezin dira esan. Ah, ez, eh? Ez, ez. Eguardian gaudeta. Bale, ba. Gio kontatuko iguzu. Bai, bai, ja. Bueno, behitu hemen, ze sustantzi hartu duen, eh? Gure babarrunak. Utsiko dugu hemen azkenengo irekin ematen, eta hau listoak hau. Bale. Hau listoak hau nez, niba nijua, guain inbiar ditut, otarraizkat zuritu, eta txukundu, gero sartu, eta hau ingoetan aia, zu basu-basuan jarrikoet, zeratikan, eta hau puntxuan, ez dela pasa ingo zeigu. Bale, bagoaz. Bueno, eta bitxiak ebai... Indakua, zea, oetakin jarraitzen desu niten, ekarrizun baten bat, edo... Ba, ez, oain gaur egun ezakatastirik ezerriteko, baina, bai, garai batean, egiten dituen, bueno, bisuteria moduko bitxiak, eta gero bitxi gintzek hasi nuen baitare. Benetan? Bai, donostiko eskola batean. Eta ze, biltzezinean, gehiago, harri jakin, burni jakin... Zilarrakin, zilarra luzatu, forma man, eta bar, eta gero harria engartzatu esaten dana ere, baina, bueno, egin un pixkat, tipo hobi, zain niri, horlaneko... Nahiko moitxue naiz eta guztain zait gauzak egitea. Ondo ahi naiz? Oso ondo zoa, zindu erantzuna da betu. Dana sartu berren bestela gehiagi izangoa morten dutako. Teresiria botako jo hau. Oso ondo? Gio olio pixka botatzen jun da hau gutzi, bale? Erki. Eta bai, guztatzen zait da beste gari batean ere ikasi nu nola tipo jantzitegi, bueno, asesoria moduko bat, eta karrerare bere garaian ez duen bukatu eta gero 32 urtekin bukatu nuen. Guztain zait aktiba otea eta gauza asko itea. Alde batetik beste biltzea, bai, ez da? Hori da, hori da, alde batetik biltzea. Ona, ona. Eta esan dezu, karrera utzi zen duela eta berri hozin zan, zerren egintzen duen? Publizidadea eta harreman publikoak. Horrekin hasi nintzen 18 urtekin, baina gero, ba, bigarren maian nengoela, goen kalen hasi nintzen lanean, orduan ja antzerki eskolan hasi nintzen hemen Donostin ere, eta ja, bueno, gero ja dedikatu nintzen, ma, norantzaz aldatu zen duen. Eta noiz hartu zen duen denbora hori berriro junda maitzeko? Ba, gero, hori, ba, goita mapik orten dituela momentu daten esan nuen. Ez dati niongo paperik nik, ez licentziaturek ez ezer, da paperen ba beharko, ez? Zeu zertarako bazpare, eta... Esateko akatela bintzat ez da. Hori da, eta, bueno, egin nuen por libre nire kabuz, eta nire ikastea gustatzen zait. Juten itzali burutegira, egunero, ba, 6 bat ordu, 5 ordu edo, tititin nire kabura, eta bi urtetan bokatu, no? Ze ona, ze ona. Bakite bai... Dantza salia zehala, ez da? Oso, oso. Dantzaik asko gustatzen zait. Eta zein dia guztoko dituzun dantzak edo? Dantza nik denetik iten dut. Etxen asko gustatzen zait musika jarri eta dantza egin. Eta oin ezken aldin, pandemia dela eta parranda gutxi, baina parranda zalea ere ba naiz. Eta baina parranda den gustatzen zait dantzaik, ja. Baina gero nik egin izan dudana, oin ez, baina egin izan dudana da
salsa eta olakoak, ez? Bai, bai, como rollo... Una, eta... La, mundu latinoan iri asko guntze. Bai, ritmoa, eta... Ritmoa eta menegu eta... Aldakan guitxu eta... Ze bai. Una, ze una. Bai. Bueno, ba, txikitan ere euskal dantzak, oza, bueno, denetik, denetik pixka. Eta hoize, Kuban ikasi zendun dantza horiek edo... Ba, bereiekin hasi nintzen pixkate zautze mundu hori, klaro, orduen hogeita bi urte edo nituen, bereiekin hasi nintzenean, eta orduen hasi nintzen pixkate ezagutzen hori, eta Kubara junginenean, junginen pare bat aldiz, aitzi berreta biok, la Casa de la Música, edo ditzen zan, leku batera dantzatzea, eta hori... Ikusiko nizuen zuen guantxe, zulotxe bat. Hor, dantza baten atxaldi, zerdi baten, guztoani, guztoa. Onda, bueno, a ver, hau, aurrengoan ateatzen zaigun, zemuz ateatzen zaigun. Ni ustez nahiko pixka borobilago inbiarretela, hobeto ateatzeko, eh? Estela, pusketak ateatzea, horrela, horrela, eta horrela, vale. Ni hemen jota suaina ez ezakin bai, a ver, jugu guai masatxo egiten desu nian, oso, ondo, aizea, pixkanak akun olio pixka botatzen, vale? Eta guain olio hori nazten danian, beste pixka, vale? Ematen du pesto bat, edo. Ba, bai, antzeko zerbait, baino, ikusiko zu hori geho, apaingarri gisa oso oso txukuna galditzea. Bueno, Sara, eta ez dakit, musikal bat bakarri falta zaizuitia, ez dakit, eukiko zuen eskuartian zerbait, ez dezun kontaktu edo... Momentu zezatat proiektu dit musikal bat egiteko, baina, aizu, egin biharko banu egingo nuke. Abestea ez da nere fuertea, hori ere esango izut, eh? Ez da nere duain handietako bat, baina, bueno, de dantzatzea eta interpretatzea bai, osak zehoz egingo nuke, zehoz abestuko nuke, edo... Bai, niri gaina gustatzen zaik gauza ezberdinak egitea eta probatzea eta erronka gustatzen zaizkit. Saltzan ibiltzea. Bai, eta beldurra ematen diaten gauzak eskaintzen dizkiatenean gustatzen zaik. Gora tortezea. Da, venga, banua hor straze beldurra, baina venga, aurrea. Beti aurrea. Nik beti esatet. Ondo ikasita. Atzeiteko beti dago denboa, ezta? Hori da. Inberdana da beti da ondo ikasi eta errespetu handia eduki lanari eta ona. Bueno, a ber, nik hemen hau iteko kapasa naizen, eh? Pixka kostatu zaizkit iritagoek ateatzia, baino, zeo zeingo dugu. Gartza bota. Olio gehiago botako diotu ni? Bai, bota, gio gehatu berdu, hola, saltzeatzeko bezala. Osa, gio bota txorrota bat, bildurri gago. Ah, salt, ostra, bai, hauke lan arduan, eh? Dotore jartzeko izangoa. Bale, hau, listo. Haurek, ateako ditut, honia. Eta hemen beste lapikoa jarriko ez, zeatik anin behar deuna da, gure potxa hemen salteatu. Emango jo, temperatura honi ere bai, eta banijua. Bueno, ikusten ari zate hemen, eh? Honek emateu, nola esatea, momia bat, eh? Abai. Otan raizka, baina momia inda. A ber, segun zugatze zeigun. Bueno, Sara, eta zure lanan gauza politena zein da? Politena? Ezakit, lana politia da, bere orokortasunean, ez? Niri asko gustatzen zait. Niri asko gustatzen zaizkit prozesuak, osea, adibidez, deitzen diatenean pelikula baterako, adibidez, edo telesail baterako, eta aurkezten diatenean pertsonaia, ez? Bialtzen diate, ba, informazioa pertsonaiarena, ba, eta... Joia eramatezu, igual, pixka biurria balin bada, ez da zure gogokua, edo biurria beti azte... Biurria bada ez da joia gartzen, baina gertatu izan zait... Sintogila balin bada, igual. Gertatu izan zait eskaintzea, ba, ba, bueno, gustoko ez, baina igual ez dezuela, bueno, ba, nik nere burua ez ikusten hori egiten, edo ez detuzten nina izenik aproposena hori egiteko, hori gertatu zait. Gutxitan ez, normalean lehen esan dizuan bezala, saiatzen naiz erronkei aurre egiten, baina, bueno, batzutan, baina prozesu hori, zein da nere pertsonaia nolakoa da, ze bizitza zeukan lehen, ze gertatzen zaion, sortze hori, pertsonaia ezautu eta barneratu, hori da niri gustatzen zen, bai, prozesu hori. Antzez lanetan ere, ba, entxeguetako prozesuak, ez zerotik hasi. Papelotan sartu inbiartzea, pertsonaia horri sortu, no, inbiartzea, ez da? Claro, sartu, ze gertatzen zaion, empatizatu pertsonaia horrekin, sentitu berak sentitzen duena. Eta zu esan desuna, igual ez bada pertsonaia bat zu oso identifikatu eta sentitzen zena, zer da, igual politago eta dana, igual bueno, esatezu. Bueno, normalean igual zaiagoa, zaiago. Ez? Zaiagoa, baina eraberean, igual luzituagoa ere, ez? Porque vale. Zugandik urruntzen da, orduan oso argi dago etzarela zu. Zara beste pertsona zugandik asko urruntzen dalako, eta orduan ikerketa prozesu hori eta sormen prozesu hori ba, aberasgarriagoa da. Ze ona. Eta adibidez, jendiak gero ja, zuk pertsonaia bat iten zuzunean, papel hori iten zuzunean, eta kaletikan jendia pertsatzen zuzunean, zuk pertsonaia hori zehala, hori berezi esan behar dut. Niri goen kalen gertatzen zitzean, goen kalen egon nintzen zortzi, ordu, urte. Eta ka, goen kale mundu guztiak guztien zuen, eta momentu batean ere pertsonaia pasatu zen leku askoetatik, baina momentu batean gaiztoa zen. Mimi gaiztoa zen, ez dakiz zer den gertatzen zen, baina oso gaiztoa zen. Eta behin baino gehiagotan gelditu ziaten kaletik, aizu,
normalean igual andrako la adin batekoak edo... Gaizko izango bazinean bezala, ez da? Aizu, oso gaizkia izea, eta ni, bueno, ja, baina pertsona ibera, bai, bai, baina... Ondo itxezu, etxea oso urrun ibiliko zu, baina, bueno, eso es. Onda. Baina, bai, bai, olakoa bai, gutxitan, baina, bai. Bueno, hori oso txukun. Bikain, igual olio pixka gehiago eta behar duzu, vale. Baina ni hemen inbiarretena da guain. Beitu, Pelaio da, vuelta y vuelta, badakizu, Bai txibilak eta bai potxak, biko zio eukitzen ditula. Bat da, vuelta eta vuelta, vuelta eta vuelta, gorriña. Gero, hasten da gogortzen. Bai. Eta gogortzen bada gehiagi txikle bezala gelditzea. Eta ordu nioin behar da gixatu. Ah, bale. Bizkat esango genuen, redondua eta bezala. Bai. Alde zula jan vuelta, vuelta. Bai. Baina ja behin pasatzean nian, ja gixatu in behar dezu, bai. Ordu nahu sartu, baratzuak indetu kolore pixat eman, hemen bota deu potxa, botako dugu gatza pixkat. Eta... Zeu zaila dakan, potxak, Vale, eta hau hemen azkenengo ikutu hartzeun bitartian, platera datzen hasiko geha. Vale. Beitu, hemen, otarra izkak edo bukatuko ditut, Bestela gaur egun etorriko zaigut, ez digu denbora mango. Botako dugu pixkat hemen, piperra utza, gatza basekaen, banijoa platertxo baten bila, a ber, ze, platertxo ontan. Hori, hori, hori polita da. Hori polita da. Hori arra da. Vale, jarriko jo hemen txe. Hemen txegarriko ditugu ba. Vale. Vale. Hau, azkenen. Vuelta, vuelta, eta vuelta. Oso ondo. Eta, ba, antziratzeko, hartu berdet, hau xebea. Vale, beitu. Azpin, jarriko jo. Potxa, txurilla. Ba, barron, txurilla. Zego gauza goxua da nago, Vale, hau, azteko tabe. Gero, hau, listo da kaula. Ingo deu, bertan nastu. Inde un tipo aquí, hoy su indesu dana, Bai. Hoy su sea artista hemen. Ingo de un nastu. Horrela xe. Eta honen goia da kaba jarriko jau horrerdin. Horrela xe hartu. Eta, a ver, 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 biatza ez hartzea arren zan. Horrela xe. Hoi erdin jarriko jau pixkat. Eta, guain, amaitzeko. Bat. Bi. Eta iru otorrainzka, eta indesun saltxatxua, goia da txiki bat hartuko dut, eta banoa gainetotzea, mintxialduko duzuak, eta hau, oh, zei txura honeke, horrela hartu, horrela bota, bua txabal, tak, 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 eta tak, ba gaurkuan, egin deu, egun doko potxak, txibilakin, eta otorrainzka berezi-bereziakin, mil esker, etortze batikan, arrakazta asko Madrid aldian, eta... Eta bizitza guztian. Eskerrik asko, berdin. Aio, launak. Bihar arte.